Gaur Zumaian, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrekontu berriei begira ekimen berri bat aurkeztu nahi du. Zuen iradokizunak, ideiak, zuen hausnarketak jaso egin nahi ditu, urrengo aurrekontuak egiterakoan, hoiek guztiak aintzat hartzeko, eta gero proiektuan, aurrekontu proiektuan, ondo txertatzeko. Eta hori da, gure asmoa, herritarrekin egon, herritarren nahiak zeintzu diren jakin, eta hoiek guztiak aurrekontuan txertatu. Lehenik eta behin, parte hartzeko oso importantea da informazioa. Zeintzu diren diru lerroak, zeintzu diren politika nagusienak, ekintza nagusienak, hoien berri eukitzeko, hemen dakazute Zumaian karpa bat. Eta baita, gure web gunean, gipuzkoa.eus partaidetza. Hor dakazute diputazioko informazio guztia. Hori behin jakinda, zuen ideiak, zuen proposamen berriak, hoiek guztiak ere jaso egin nahi ditugu, eta modu asko daude. Bai esku horriaren bitartez, baita web gunean ere sartu eta horre egin dezakezute, gure helarazi, eta guk bakarrik gauza bat agintzen dugu. Danak irakurriko ditugula, proposamen guztiak irakurriko ditugula, eta hoiek zeintzuk sartzen diren eta zeintzuk ez, hori guztia erantzun egingo dugula.